Goizeko ordu 2:02 pronostikoak betez 22-17 irabazi diete Artolak eta Rezustak Ezkurdia eta Albisuri Barakaldon jokatutako Masters nagusiko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokan. Gaurkoa zuten bi bikotek txapelketako lehen norgehiagoka eta beraz gogoratuko dugu nondik iritsi den bakoitza gaurko honetara. Batetik Joseba Ezkurdiak Arkaiz Gabirondorekin jokatu zuen San Fermin torneoa, bertan ez zuten finalera sailkatzerik izan. Jon Ander Albisuk aurre kanporaketan esan zion agur San Fermin torneoari, Larrazabalekin aurre kanporaketa galdu ondoren, Iñaki Artolak ere aurre kanporaketan esan zion agur txapelketari, eta Beñat Rezustak jokatzeko beta izan zuen, baina zuen finalera sailkatzerik izan honek ere. Horiek horrela, partida hasiera berdindua izan da, lau pilotariek partida bikaina jokatu dute, eskarmentu handiko lau pilotari ziren gaurkoak, kuadroko veteranoenetakoak izango direnak, eta egia esan hasieratik maila aparta erakutsi dute, batez ere atzelarien artean sekulako lehia egonda, pilota asko gozatu dute, ongi arrotu, frontisa bikain baliatu, eta aurrean bi aurrelariak ere erasokor ikusi ditugu, bai Artola eta bai Ezkurdia jostari aritu dira, eta hori beti pilotazaleak eskertzen duen zerbait da, horregatik hasiera horretan dena berdinduta joan da, baina lehen etenaldira 12 eta 9 iritsi dira aurretik Ezkurdia eta Albisu. Hor, egia da, zenbait une izan direla, ez? Batetik hasieran behar bada Beñat Rezustari kostatu zaio apur bat norgehiagokan sartzea, Albisu ongi sartu da, baina gero aurrean ere bai Ezkurdiak batez ere egin ditu akas batzuk, eta Iñaki Artolak oso zuzen jokatu du, ikeragarri zuzen jokatu du, hasieran fresko ikusi dugu, ez? Gainera bikoteak gehien behar zuenean tantoa bukatzen, apur bat babak heltzetik ateraz, Rezustak ongi defenditzen zuen bitartean, eta 12 eta 9 bai aurreratu dira Ezkurdia eta Albisu, Ezkurdiak ere asko asmatu du, ez ere ezker gantxoarekin eta gaurre ikusi dugu, fin. Baina ondoren Iñaki Artolak bigarren zatian errotik aldatu du norgehiagokan. Nola aldatu duen ikeragarria izan da, 13 eta 9 aurretik joan dira, baina gero Iñaki Artolak sakea hartu duenean errematera hain erabakitasun handiz joan da, non tanto asko amaitu dituen errematearen bitartez, eta hori izan da gako nagusia, esan Iñaki Artolarentzat horrelako norgehiagoka bat udako fase honetan funtsezkoa zen, orain arte binakako buruzburuko finala galdu zuenetik, burua ezin altxa zebilela esan dezakegu Aleiako aurrelaria, baina gaur jokatutako norgehiagoka honen ondoren honek konfiantza emango dio, gainera ikusi dugu ez, Rezustarekin bikote sendoa osatu dezaketela, Beñate pilota batzu galdu ditu, baina Iñaki bakar bat ere ez, eta azkenerako 13 egindakorekin amaitu du, ikeragarria izan da, batez ere bigarren zatian eman duen errezitaldia, lehenengoan ere fresko ikusten genuen, baina bigarrenean ezker gantxoarekin dejadaz dena egin du ongi, fresko ikusi dugu Iñaki Artola, eta aldiz, Ezkurdia eta Albisu ezin izan dute agindu, behar bada azken zati horretan, eta horren ondorioz eskutsik geratu dira, azkenerako aipatu dugu moduan, 18 eta 17 aurreratu dira, baina hortikan aurrera ez dute tantorik egiterik izan, Ezkurdiak eta Albisuk, Artola eta Rezustarentzat izan dira denak, eta azkenerako 22 eta 17 lehendabiziko puntua Artola Rezusta bikotearentzat funtsezkoa, baina Ezkurdiak eta Albisuk ere gauza ederrak egin dituzte. Partida ona jokatu dute, laure jokatu dute oro arrongi, azkenerako urdinen aldera erori da hainbat xehetasunengatik, baina oro partida ona jokatu dute, eta Ezkurdia eta Albisu ere kontente egoteko moduan badira, noski hurrengo zenbait partida irabaztera derrigortuta izango dira aurrera sailkatu nahi badute, baina oro har behintzat partida bikaina oso ona jokatu dute, eta pilotazaleak eskertu du gaur Barakaldora hurbildu den pilotazaleak. Azkenerako munduko gizonezkoen futboleko munduko kopako finalaren analisia ez du egingo, arrazoi nik uste nabarmenengatik, eta beraz hauxe izango da gaurko azken bideoa. Gogoratu, Ezkurdiak eta Albisuk 17, Artolak eta Rezustak 22 Barakaldon.